gaurko saioa, Maiak, alabaketanik egindako saioa izan da, Garbiketa nobelaren itzulpenen inguruan. Zergatik, Garbiketa Finlandiatik itzuli genuen, Nia emazteak, Nia Arrizenen, Maia alabak eta nik dirurek. Orduan, eskatu zigun gaia zenez, batetik hizkuntza arrotzen arteko, edo zurruneko hizkuntzen arteko itzulpegintzaz, eta elkarlanean egindako itzulpegintzaz hitz egitea, labur bitu esango nuke, gure aurkezpenean saiatu gara lehenik pixka bat arrostasun hori kokatzen, bai hizkuntzaren aldetik, nondik, Finlandiaren nondik norakoa, nondik datorren, ze familia ere ditut da bat, eta arrostasun hori zertan den azaltzen, testu inguruan emanez, eta gero bestetik gure lan prozedura zen izan da zen. Entzun egia da, elkarlanean egin ezta. Azkenean 3 pertsonak hartu dugu parte itzulpenen horretan, egia beste lugar batek ere zuzentzen lagundu zidugula, baina gehien bat egin dugu. Eta komentatu duguna da, zuzen ez aberasgarria da batetik, elkarlan hori egitea, ikuspegi oso desberdinak egitea, horrek asko aberazten baitu lana, baina baita ere bere prezioa da, negoziatzen behar da, desadostasunak sortzen dira, eta ez ditugu gauzak beti berdin ikusten, eta hala ere azken balorazio bezala zen dugu, ze aberazgarria eta ze positiboa da elkarrekin taldean lan egitea.